Ameslarien banda. Zenbakiak sokasaltoan. Auskalo, ikusi duzu nire kaniken bilduma? Astero garbitzen ditut banaka-banaka eta ez ditut topatzen. Auskalo, kanikak karrikan korrika. Karrikan korrika kanikak. Korrika kanikak karrikan. Noski! Lapurra laena! Kanika hoiek nireak dira. Ekarri! Auskalo! Zirintzo hotza! Noski! Nork eman dizu baimena nire kanika bilduma hartzeko? Sukaldeko mai gainean topatu dut zakutxoa. Lagundu guztiak jasotzen derrepentean! Agudo! Baizera! Alarma! Gero bilatuko ditugu kanikak. Goazen amesgailura. Ea zer gertatzen den ametxean. Zenbakien anabasa! Umetxoak ez daki zein den zenbakien urrenkera zuzena. Auskalo? Umeak zenbakiak ikasi ditu, baina ez daki nola ordenatu. Ohiko arazoa da. Zenbakien errenkada buruz ikasi beharra baitago. Hala da! Baizera, bilatuko duzu soka antolatzailea altxorkutxan? Nik? Ametxen ontzia hurbilduko dut ametxaren odeioera. Ez. Nola ezetz? Auskalo? Zenbakien anabasa ohiko arazoa da umeen ametxetan. Askotan konpondu izan dugun egoera. Seguru Auskalo eta zu erraz molda zaitezketela ni gabe. Horrela, nik, bitartean, ametxen ontzian sakabanatutako kanikak batuko ditut. Tira, ondo da. Auskalo, soka hartzea zure kontu. Ea ba, kanika bat. Bi... Ara, heldu gara mutiltxoaren ametxen odeira. Auskalo, entzun ongi. Hauxe da egingo duguna. Zenbakiak soka saltoan aritzera gonbidatuko ditugu. Soka antolatzailea magikoa da. Saltoka aritzen direnak txikitik handira antolatzen ditu. Auskalo! Zuk hurbildu itzazu ezkerreko hoiek, eta nik eskuinekoak ekarriko ditut. Auskalo! Kaixo lagunak! Etorri nahi alduzue soka saltoan aritzera? Auskalo! Oraindik ezin dizut sokarekin lagundu, Auskalo. Iesi joandako 3 zenbaki horiek ekarri behar ditut. Jakin dut, ni gabe ezingo zenutela ezer egin. Auskalo, prest zaude? Auskalo! Baizera, etorri zara, ze ongi. Utzi kontuak eta lagundu soka saltoan. Ametxau konpondu eta ametxen ontzira itzuli behar gara kaniken bila. Jakina, berehala. Wow! Eta orain, bukatzeko, abestea baino ez da falta. Zenbakiak ikasiz, jolastu gaitezen, zergatik ez ditugu txaloka zenbatzen. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Zenbakiak ikasiz, jolastu gaitezen, zergatik ez ditugu txaloka zenbatzen. Bat, Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Zenbakiak ikasiz, jolastu gaitezen, zergatik ez ditugu txingoan zenbatzen. bat, Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Ondolo egin, txambelin. Bederatzi eta... Non arraio egongo da azkena?